etxe bizitza guztiontzat eskatzen dugu, eta oraintze bertan ez daude baldintzak etxe bizitza hori izateko. Alde batetik, esan behar dugu, alokairuen prezioa bost bider igo egin dela azken 10 urteetan gutxi gora bera. Hori oso datu garrantzitsua da. Beste aldetik, gainera, baita beste, bueno, pues, saskiaren prezioen igoera eta bar. Eta beste aldetik soldatak ez dira igo. Orduan, ze egoeratan aurkitzen gara hemen bizi dugunok. Baina gainera, pues, badaude baita ere beste arazo batzuk, adibidez, arrazismoaren gatik edo xenofobiaren gatik, ba, pertsona batzuek oso zaila izaten zaie etxe bizitza batean harrera izatea. Eta gainera eskatzen dieten baldintzak, ez, pues, fiantzak, abalak eta bar, oso altuak dira. Orduan, bueno, ez da egoera on bat. Pasaden urtean hemen Nafarroan atera zen etxe bizitza lege bat, eta orain dela gutxi atera da Espainiakoa, gobernu espainiarrekoa. Eta bueno, uste dugu, ba, pues, aurrera pausuak direla, baina ez dutela ez direla irtenbide osoa ematen pertsona hauen egoerari. Zeren eta prezioen erregulazioa oso txikia izango da. Gainera, prezioak ja asko igo egin dira, ez dira jaitsi behar, ez, bakarrik mantendu egin behar dituzte, eta gaur egun pertsona asko ezin dituzte 700 € ordaindu etxe bizitza batengatik. Eta gainera, beste aldetik, honek ez du regulatzen edo ikusten kalean dauden pertsonek edo kontratu gaberik gabe dauden pertsonek, ez? Merkatu eskutuan bizi diren pertsona guzti horiek. Vivienda para todos.